Bueno, azteko eta behin, bai, eskerrak Eusko Jaurlaritzari konferentzio hontara etortzeko gomitea emategatik. Ez talako bakarrekan elkarrekin gure esperientziak trukatzeko aukerak ematen dizkigun gomidapena, baizik. Baitare nik aukera izan dudalako hainbat zentrotara jutako Euskadiko zentrotara, eta azkenengo bi egun hauetan gauza asko ikusi dut. Noski, lankide eta kolego honekin ibili naiz, jan ona, edari ona, denetik probatu dut. Hortaz, eskerrik asko da noi aukera hau emategatik. Bueno, ni ikasketan hasi nintzenean, lanean hasi nintzenean, azkenean, bi gauza daude erakusten dutenak benetan ondo egin duzun ez lana irakasleen lana. Adibidez, bazkaluta gero, oraindik jendea zuri begira baldin badago, seinale interesgarria dala. Eta baita ere, hortarako neurtzeko asko balio du konferentziako azkenengo hizlaria baldin bazara. Jendeak ikusten duzu zarela oztopo basketara joan alizateko. Hortaz, hala izan da ere, jendea zuri begira baldin badago, seinale ona. Eta okerrena da ordea, jendeak ja gauza interesgarria asko esan dituela eta agian nik esan behar dudana ez dela interesgarria izango. Orain arte hainbat eredu ikusi ditugu hemen, eta orain ere txanda da aurkezteko Hongkonen ze eredu daukagun. Badakit zuetako batzuk egon zaretela Hongkonen, eta jakingo duzue oso txikia dela. 1000 kilometro karratu besterik ez ditu, 30 kilometro, bider 30 kilometro, guztira. Bueno, eta gure lur horretan oso leku gutxitan eraiki daitezke etxeak, gainerako guztia natura da. Eta Hongkonen kolonia esplikatu nahi dut aurrena, ez dakit jakingo duzuen Hongkoneko kolonizazioaren berri. Enperadoren garaia bukatu zenean, pixkat relaxatu egin ziren, lasaitu egin ziren, eta nolabait Hongkong banatzen hasi zen, bide txarretik hasi ginen joaten. Eta jendeak gugana etorri nahi izan zuen ikusita dana oso lasai zegoela. Britainiarrak etorri zitzaizkigun, garai hartan oso komertzialak zira, salerezkoetan ibiltze ziren, eta etorri ziren gure gana eta bertan jarri ziren, baina esan zuten, hau gure lurra da. Bereganatu egin gintuzten. Garai hartan arrantzaleak eta beste ezer gutxi zegoen Hongkonen, eta gaur egun badakizue zenbaterainoko zentro finantzero garrantzitsua den Hongkong. 1927 urtean, garai hartako gobernuak erabaki zuen bigarren hezkuntzaren osteko erakunde teknikoa sortzea, institutu tekniko bat. Hori da Hongkoneko lanbide heziketako aurrenengo zentroa izan zena. Hor duzue argazkia, lanbide heziketako zentroarena, dagoeneko eraitsita dago zentroa, baina, hor sortu zen. Esaten nizuen bezala, garai hartan dena zatitukatuta zegoen, lanbide heziketaren barruan. Lanbide heziketa egin nahi zuenak zentro batera jote ziren edo bestera, eta zentro batuan eta bestean gauza ezberdinak egiten zituen, denak bere erara. Hortaz, 82an gobernuak hauxe erabaki zuen. Dena bateratuko dugu, dena teilatupe berdinean bilduko dugu, eta ondo egingo dugu lanbide heziketa. Ondo jokatu zuen gobernuak garai hartan, eta pentsatu zuen, aurrena pentsatu egin behar dugu, gu adituak gara, lanbide heziketakoa gara, eta gauzak ondo egin behar ditugu. Newtonen legea hitz egingo dugu, aurrenengo mailako kreditua emango dugu, gradua, zer egin behar dugu. Newtonen legeak oraindik ere funtzionatzen du, baina, orain dela 5 urteko zerbait hartzen baldin baduzu lanbide heziketan, ikusten duzu, dagoeneko ez duela balio. Teknologiaren mundu honetan duela 5 urte historia da. Hortaz, hori dana pentsatu zuen gobernuak, asko hausnartu zuen eta lanbide heziketaren kontseilua osatu zuen hola. Eguneratzeko, jarraipena egiteko, eta bar. Organo estatutarioa da, kontseilu hau edo batzorde hau, eta haiei agindu zitzaien
ikesketa planak, programak eta bar prestatzeko. Kontseilu honek imertzion gobernuari informatu zer egiten zuen, baina bere lana burutzeko gaitasuna zeukan. Horri esker, 82an, Lanbide Heziketako zentro guztiak bateratu egin ginen. 6 urteko bigarren mailako hezkuntza sistema daukagu. Erresuma Batuan 5+2 dira, baina guk 6 urtekoa ditugu. Eta bigarren hezkuntzako osteko bigarren graduan hasten gara. Goi mailako titulazioa ematen du bideo honek edo ikasbide honek. Eta lehen izan da bezala, Lanbide Heziketaren kontseiluak antolatzen du hori dana. Urtean guztira 250.000 ikasle biltzen ditugu Lanbide Heziketako zentro hauetan. Eta horietatik 50.000 gainera dedikazio osoz ari gara ikasten, baina beste batzuk lanean ere ari dira aldi berean. Zientzia aplikatuen hainbat arlo lantzen ditugu, baita ere enpresak, negozioak, hainbat alor lantzen ditugu gure Lanbide Heziketako zentroetan. Ikusi hemen argazkia hau, Lanbide Heziketako sistema hau osatu zen garaiko argazki bada, eta adierazten du aurrenengo harria jarri zela urte hartan. Lanbide Heziketako kontseilu hau oso garrantzitsua da Hong Kongen, eta ikusten dituzue hor zenbat enpresa lokal biltzen ditugun. Akademiak dira, edo institutuak, edo hainbat alorretako enpresak eta kideak ditugu. Goian daukagu adibidez AIF institutua, nire institutua. Lanbide Heziketako hainbat forma lantzen dituzte. Kualifikazio maila jakin bat ematen dute, noski. Eta gure IF hau sortu zen, ikusi genuelako Lanbide Heziketan oraindik ere beste aldaketa bat behartzela, horregatik sortu ginen gu. Shape institutua ere badaukagu, zean Hong Kongen, danak bere sistema bereziakin. Lanbide Heziketan gradu bakarra lortzen denez, gradu asoziatu bat, eta badakizuenez Hong Kongek kultura txinoa daukanez, gure kasua partikular xamarra da. Agian ezautuko duzue Konfuzio txinoa, o txinitarra, eta nik uste Konfuzio honek azkenean jendea konfunditu induela asko. Baina, oinarrian, oso jakinduria handiko gizona izan zen. Eta garai hartan, lehen ministroa izan nahi zuenak, estudiatu egin behar zuen izango bazen lehen ministro, hauteskunderik etzen eta. Hortaz, Txinan puntuazio onena lortzen zuena, prestakuntzan, ura izaten zen azkenean lehen ministro. Zerbaitetan nabarmendu behar zuen, ikasketetan nabarmendu zuen. Hortaz, nota onak ez euskatenak, zuzenean Lanbide Heziketara bideratzen zian pentsaturikan ez dutela aurrera egingo. Baina azkenengo 15 urtean edo irudi hori aldatzen ari da, edo gu saiatzen ari gara behintzat irudi hori aldatzen. Noski gradua edukitzea, titulazio bat edukitzea ezinbestekoa da. Baina Hong Kong, Txinarekin bateratu zen garaian, badakizue urte askoz izan garela txinatar, mundu mailako fabrika bihurtu da. Hala ere, garai batean, gure fabrikazio guztia Txinara joan zen. Demagun hau Hong Kong dela eta bestaldea Txina. Ez zegoen inongo arazorik fabrika alde batetik bestera pasatzeko. Hortan, fabrikaziorik gabe geratu ginen. Eta noski, horren aurrean Lanbide Heziketak ibilbide espezifiko bat sortu behar izan zuen horri aurre egiteko.
Horrexegatik sortu ginen goi mailaura. Eta maila ertainean hainbat institutu ditugu. Ezkerreko alde hortan, ikusten duzue, tipo tradizionalena, tei adibidez, baina daude beste institutu batzuk ere. Eta beste institutu hauetan, adibidez, gastronomia, edo arteak, edo halako kontuak lantzen dituzte. Artea eta gastronomia lotzen duen gradu bat ere badaukagu. Ostalaritzako jendea prestatzeko jendea ere, ereduare hartu dugu Austriatik eta Alemaniatik. Eta aukera ematen du prestakuntza honek, bat-batean prestakuntza usteko, baina gero atzera berriz hasteko. Hala ere gauza gehiago behar ditugu, adibidez, ikerketa aplikatua. Eta zergatik behar dugu ikerketa aplikatua? Gure institutuak TAI sortu zuen bere garaian, izan ere pentsatzen genuen aztertu egin behar zela zertarako behar dugun hainbeste ikerketa aplikatua. Zer gertatuko da espaldin badugu aplikatzen ikerketa aplikatua? Izan ere azkenengo urteotan ez dugu asko landu ikerketa aplikatua. 1962an hasi ginenetikan gutxi landu dugu ikerketa aplikatua, eta gure ikasleak aurrera ateratzen dira, badaukate bere gaitasuna maila egokia. Hortaz, gure buruari galdetu behar izan genuen zergatik behar den hainbeste ikerketa aplikatua. Prestakuntza jarraitua eskaintzen badiegu ere, hori ez da nahikoa gure ikasleentzat. Egunen batean bere lanbide heziketa bukatuko dute, baina litekeena da oraindik ere master bat egin beharra izatea ikasleek, edo bestelako graduren bat atea behar izatea. Alegia, pentsatu beharko lukete, genuke zer egiten ageri garen, baina baita ere zergatik, edo zer dela eta. Gaitasun kritiko hau ere behar da. Ez da metalezko pieza bat sortzea edo ordu gehiago sortzea. Hori bakarrik ez da nahikoa. Importantea bada, baina hori baino aurreago joan behar dugu. Eskuak ez ezik burua ere landu behar baitugu. Hongkongen ere errex ikusten da hau. Jakintzan oinarritutako hiria da, gaitasuna eta eskumenei dagokienez, baina beste islari batzuek ere esan dute. Jakintzan oinarritzea ez da nahikoa gaur egun. Jakintza eskuratu baldin baduzu, baina jakintza hori zerbaitetan islatzeko gaitasunik ez badaukazu, edo gizakia hobetuko duen zerbaitetan islatzeko gaitasunik ez badaukazu, ez du ezerra askotarako balio, idea hutsa izango litzateke. Hortaz, guk pentsatu dugu, Hongkongen, gure ikasketa ibilbideak sortzen ari garen heinean, pentsatu dugu, ikasleak nolabait xaxatu behar ditugula, buru ere erabiltzeko. Gaitasuna behar dute ikasleek buruan daukaten hori baita ere aplikatzeko. Burua eta eskuak behar dituzte. Lanbide heziketako eredu batzuek arazo batzuk sortzen dituzte, hala ikusi dugu egun hauetan. Izan ere, elkarturkia egiteko arazoak ditugu askotan. Badakizue Txinako divisa ez da errez konbertitzeko ezer. Dolar bateko hazkundea baldin badaukagu ezin dugu hori diru txinatarrean nola adierazi. Dolarretan ikusten da errez, baina Txinako dirutan ez da errez ikusten. 2000ko urtearen hasieran gobernuak erabaki zuen ikasketa ibilbidea hobetu egin behar zuela. Hortaz, kualifikazioen egitura berria ezarri zuen. Gure sistema irikia da, unibertsitate britainiarrak ditugu, baita ere txinatarrak, estatu batuarrak ere bai, taiwangoak ere bai. Unibertsitate guztiek nahi dute gainera jendea erakarri, ikasleak erakarri, baina azken finean
dibiza asko ditugu, demagun gure ikasleak dibizak direla, ordan dibiza asko ditugu, baina ez badaukazu aukerarik dibiza horiek beste zerbaitetan bihurtzeko, azkenean kalterako da, gure ikasleen kalterako da. Horregatik ikusi genuen beharrezkoa zela kualifikazioak maila ezberdinetan ezartzea, o hainbat mailatako kualifikazioak ezartzea. Hala, leku askotan dauzkagu alde batetik heziketa tradizionala eta lanbide heziketa, batzuetan zubiak posible dira eta bestetan ez. Hong Kongen daukagu sistema bat lanbide heziketa eta kualifikazioak akademikoak batzen dituena. Eta bi sistema horiek elkarrengana hurbiltzeko, modu azkarrago bat ere badaukagu. Gure sisteman baditugu ikastaro batzuk estandar espezifikoetan oinarritzen direnak. Australian badakit kasu batzuk badaudela. Izan ere, jakin behar da neurtzen zer ikasi den, ordu espezifiko batzuen neurrian, edo orduen arabera. Baina lehen esan dizuet, jakin behar dugula zer dela eta egiten ari garen hau guztia. Zer atributu behar dituzte gure graduatuek? Jakina, gauza asko bete beharko dituzte. Finlandiarrek esan digute hainbeste bereizgarri izan behar dituztela ikasleek. Baina guk esango nuke bereizgarri are eta gehiago ditugula. Lanbide heziketan gure buruari galdetu behar diogu lehenik eta behin zer egin dezakegun ikerketa aplikatua gure lagungarri izateko. Lanbide heziketako bereizgarrien lagungarri izateko. Hitzaldi honetan nahi nizueke azaldu guk nola bultzatzen dugun ikerketa aplikatua gure institutuetan gure lagungarri izateko. Hortako begiratzen dugu ia irakasle egokiak kontratatzen ditugun. Izan ere denari erreparatu behar zaio, dena da garrantzitsua. Ikasle batzuk oso ikerlari onak dira, talakoetan, zorionekoak. Gai balimasa eta inor kontratatzeko ikertzen ona dena eta irakasten ona dena. Guk ere Hong Kongen baditugu olako irakasle ikerlari on batzuk. Baditugu irakasle batzuk irakasten onak direnak, baina ikertzen onak direnak baita ere, eta lagundu egiten diegu ikerketa lan horretan. Hortaz, hasi bat jartzen dugu. Gure ustez, hasitxo bat jartzen dugu laguntzeko. Hasi hori azten ernetu gaina, ikusten dute nundi jo behar duten. Berrikuntza aplikatuaren zailtasunetako bat da, ez dagoela eredua ondiriko, eredu askorik. Ordan jendeak esaten du, unibertsitateko eredua erabiliko dugu, funtzionatzen du eta. Baina, egia da, funtzionatzen du, baina astrofizika nahi baldin baduzu jakin zertan den, edo norbait ilargira bidali baldin baduzu. Hortan, zentratzen dira eta. Baina agian, area hori ez da guretzako egokiena. Esate baterako neutroien fusioaz jarduten dute. Baina lanbide heziketan ez da horrelako hori. Lanbide heziketan garrantzitsuena industriaren arazoi konponbide bat ematea da, benetako arazoi. Eta horregatik beste sistema bat behar dugu. Sistema berri bat. Fakultatei laguntzeko, langilei laguntzeko, ikerketa aplikatu egin dezaten, da benetako ikerketa gaiak aukera ditzaten. 10.000 euroko diru multzoak edo egiten ditugu eta aukera bat eskaintzen diegu. Esaiguzu zer behar duzun, zer egin nahi duzu, eta esango dizuten, nik badut ideia bikain bat. Bai, baina zer nahi duzu ideia horrekin? Nora iritsi nahi duzu? Hau da, nik 10.000 euro horiek ematen baldin badizkizut, zer hobetuko duzu? Esate baterako, ikasketa plana nola hobetuko duzu?
edo nola lagunduko duzu esate baterako produktu baten eskaria hobetzen, industria bat hobetzen. Horri ere begiratu behar diogu, ez da dirua ematea eta kitxo ez. Begiratu behar dugu erat gure diru emate hori eraginkorra izango den gero. Gero, esparru batetik laguntza lortzen baldin badute eta beste esparru batean zeozer egin nahi baldin badute, horretan ere emaitzak eskatuko dizkiegu eta galde esango diegu. Joan den urtean 10.000 euro eman nizkizun, orain beste esparru horretarako behar dituzu beste 10.000 euro, bueno, zer egin zenuen zuk lehengo urtean, bestela ez dizkizuko emango. Orduan, jendeak diru askatzen du, eta gu baditugu olako irizpide batzuk, eta bidia erakusten diegu. Esaten diegu zer egin behar duten esate baterako beka bat eskuratzeko, eta esaten diegu nahi baldin baduzu egin dezagun elkarrekin, edo beste batzuetan gobernuko ateak joko dituzte, eta beste beka batzu lortuko dituzte. Eta erdun esango diogu. Guk hau daukagu, industria oso garrantzitsua da, eta gobernuak beste diru pixka bat emango diete. Hori ere ondo dago. Being a degree-level institution, I said in another slide earlier, we want to differentiate from the QF Level 5, which is... Gure institutuan, bosgarren mailaren other places who don't know associate degree. Diferentzi bat markatu nahi dugu. So they were saying that why you have ADHD? ADHA zari da, gradu bati buruz ari da hizketan. Hau da, Hong Kongen Ameriketako Estatu Batuetako sistema daukagu, eta goi mailako graduatua. Eta beste kualifikazio horri esker, lanbide heziketatik datorren jendea ere hartzen dugu, eta Britaniako edo Europako jende modura hartzen dugu. On teaching and 20% on applied research. Gure irakasleen lana ere ebaluatzen dugu 80% batean. Eta irizpideak helburuak dira. Helburuak jartzen ditugu oinarrizat. Kontratuetan oinarritutako beste sistema bat ere badaukagu. Eta hori zer den? Bueno, kontua da irakasleak animatzea ea beste zer egin dezaketen. Hau da, ez daitezen bere horretan eseri eta bertan goxo egon. Ea irakasteaz aparte beste zer egin dezaketen. Ebaloketarako irizpide batzuk ere baditugu. Irakaslek sari bat nahi dutelako, jakina. Eta horretarako ebaluatu egin behar ditugu. Eta orduan, esaten duguna da, industrian egiten den ikerketak ere balio handia duela. Gelatan egiten den ikerketaren balio berbera du guretzako industrian egiten den ikerketak. Eta gainera dirua ere jartzen dugu industriako ikerketetan. Haula, guk eskaintzen dugun horrek etorkizunean irabazpideren bat eman behar du. Gobernutik dirua jasotzen baldin baduzu ez duzu horrelakori behar. Argitalpen zerrenda on bat baldin badaukazu gobernua dirua emango dizu, baina guk ez. Gero, kontuan hartzen dugun beste gauza bada industriak bere etekinak edo bere emaitzak hobetzen dituen edo ez. Nik horri guziari TAR izeneko ikerketa aplikatuko eredua deitzen diot. Hori da nire eredua, TAR. Niretzako nahiko erraza da eta zuek ere erabiltzen duzue. Esate baterako, beran ikerlaria daukagu edo irakaslea daukagu, eta goran industria ikusten duzuenez. Guk tartean ebaluaketa irizpide batzuk jartzen ditugu, eta guk esaten diegu irakasle edo ikerlari horiei nolabait industriarekin lanen bat egin beharra daukatela. Eta nola egin ez baldin badaukate, gure gana jotzen dute, gu finantzaketa bat eskeniko diegu eta finantzaketa horri esker landuko dute industriarekiko ikerketa lerrori. Beraz, nik asko jota 10.000 euro galduko ditut, besterik ez. Asko jota. Baina aldi berean, nire irakasleak kitzikatuko ditut,
ikerketa aplikatua egin dezaten. Eta ikerketa aplikatu egiteko aukera horiei esker, irakasleak lan aplikatua egiteko aukera izango dut. Orantxe entzun dugu Kenten hitzaldia, nire aurretik hitz egin duen lagunaren hitzaldia, eta harek esandakoaren arabera ikusi dugu, aukera hauei esker ikasleek gogo handiagoa jartzen dutela eta formazioa aplikatuagoa, prestakuntza aplikatuagoa lortzen dutela. Eta hori oso garrantzitsua da, gure ikaslek halako batean ikasketak amaituko dituzte, ezta? Eta nahiko nuke gure ikasleak enpresetan lanean hastea. Eta enpresak galdetuko dit, baina nik zergatik kontratatu behar dut zure ikaslea eta ez unibertsitatetik datorren ikaslea. Eta nire erantzuna oso erraza da. Konforme, zuk izen honeko unibertsitate bat nahi baldin baduzu, kontratatu zazu. Baina zuk nahi duzuna baldin bada ikasleak zure sektorea ondo ezagutzea, kontratatu zazu nire ikaslea. Badakitelako nola lan egiten duen zure enpresak, badakielako zer den industria. Hori da gure diferentzia, hori da unibertsitatearekiko daukagun diferentzia. Aldi berean, gure irakasleei esaten diegu, aprobetxa dezatela beraien ezaguera hori gure ikasketa planak hobetzeko, gure ikasketa programak hobetzeko. Nire iritziz, nire ustez, ikasketa programa bat gauza praktiko bada, produktu bada, guk ekoizten dugu, ez da besterik. Eta nik produktu horri balioa erantzi nahi diot. Eta ni ikastetxe bat naizenez nire produktua kurrikulum bada, ikasketa plan bada, guk zer eskaintzen dugun, zer jarduera eskaintzen dugun. Horixe besterik ez. Eta gure kurrikulumen bidez, gure ikasketa planen bidez, industriari lagundu egiten diogu. Gure ikerketa proiektuen bidez, guk industriari lagundu egiten diogu. Gure gaitasunen bidez, gure ikasleen gaitasunen bidez, industriari lagundu egiten diogu. Nik uste dut hori danok egiten dugula gutxi gora bera, guk eta zuek ere bai. Eta zailtasuna zein den, zailtasuna da prozesu hori hobetzea. Eredu hori dagoeneko esku artean daukagu eta gure irakaslei esaten diegu jarraitzeko horrelaxe, eta aldi berean, esaten diegu irakasle onak direla, teknikari onak direla, hala baitira, eta ez usteko ideiak eskuetatik ihes egiten. Eta eredu honi esker finantzak eta iturri batzuk ere etorri zaizkigu. Hori ere esan beharra dago. Nik nire lankidei esaten diet, ona da hegazkin bat egitea, baina hegazkin horrek ondo egan egingo aldo, hori da gure buruei egin behar diegun galdera. Arrakastari buruz hainbat gauza esan da, ezta, baina hemen daukagun aipamen honek zer esan zuzena du gure erakundearekin. Hau da, arrakastarako bidea beti eraiki bidean dago. Eta egia da, beti eraikitzen ari gara bidea. Ez da inoiz amaitzen, gu geuk eraikitzen dugu arrakastarako bidea. Eta nola anima ditzaket esate baterako nire irakasleak ikerketa bat egitera eta ikerketa hori aplikatzera. Duela gutxi, irakasle batek alde egin zuen gure institututik. Irakasle hona zen, baina ikerketa aplikatu hain egin zuen ondo, industriak esan zion, etor zaitez guregana lan egitera, eta gainera 2 bider gehiago ordaindu zioten. Jakina, nola ez du alde egingo 2 bider gehiago ordaintzen baldin badio industriak. Hori normala da? Eta industriak eskerrak ematen dizkigu, jakina, ikerlarion bat eman diegu eta gainera irakasle eta langile fina. Eta enpresako beste langilei erakutsi egingo die. Beraz, egunaren amaieran, nik nire
irakaslei animatzen jarraituko dut, etorkizun hobea izango dutelako beraiek ere.